Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jesucristo gure jaunaren grazia, eta jainko aitaren maitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izan beti gure bekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Errukiatigula, jainko guzti zantzua, eta gure pekatuak bakaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoi, jainko aita guztiruna, zure semea, hil eta piztu bera itortzen du gure fedeak. Egizu zure ongi naiz, egidotzean zure semearekin bat egin den inazio zure sartitzakia, misterioen bidez, poztu dadila haren piztueran ere parte izateaz, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainkotarren egizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Deuteronomio liburutik. Moises honela mintzatu zitzaion Israel herriari. Obedituko diozu jaunari, zure jainkoari, legearen liburu honetan idatzitako beraren aginduak eta legeak betez. Eta bihotz bihurtzez eta gogo osoz, itzuliko zara jaunagana, zure jainkoagana. Izan ere, gaur nik ematen dizudan agindua, ez da zure indarrez gaindikoa. Ez da eskura ezina ere. Ez dago zeruan zuek hau esateko. Nor igoko zaigu zerura agindua ekarri eta guri jakinarazteko bete ahal dezagun. Ez dago itsasoz bestaldean ere zuek hau esateko. Nor joango zaigu itsasoz bestaldera agindua ekarri eta guri jakinarazteko bete ahal dezagun. Zeren esku-eskura dituzu hitza, zeure hauan eta bihotzean, bete dezazun. Jaunak esana. Jauna zuekin, Jesucristoen evangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan, lege maitsu batek
jeiki eta azpikeriaz galdetu zion Jesusi. Maitxu, ze egin behar dut, ondaretzat beteko bizia jasotzeko. Jesusek esan zion, zer dago idatzia Moisesen legean, ze irakurtzen duzu. Harek erantzun, maita ezazu jauna, zure jainkoa bihotz-bihotzez, gogo osoz, indar guztiz eta adimen guztiz, eta lagun urkoa zure burua bezala. Jesusek erantzun zion, ederki erantzun duzu, bete hori eta bizia izango duzu. Baina lege maitsuak galdera bidezkoa zela adierazi nahirik esan zion Jesusi, eta zein da nire lagun urkoa. Jesusek orduan, behin batean, gizon bat zihoan Jerusalemdik behera Filikurantz, eta lapurren eskuetan erori zen. Lapurrek zeuzkanak kendu eta egurtu ondoren alde egin zuten, erdi ikutziz. Hain zuzen, apaiz bat gertatu zen bide hartan behera, eta gizona ikusi zuenean, bidetik baztertu eta aurrera jo zuen. Horren beste egin zuen, handik igaro zen tenpluko lebitar batek ere. Ikustean bidetik baztertu eta aurrera jo zuen. Baina bidaian zen Samariar bat bertara iritsi eta hura ikustean errukitu egin zitzaion. Hurbildu eta zauriak lotu zizkion, olioz eta ardoz igurtzi ondoren. Gero, bere asto gainean jarri, ostatura eraman eta bere ardurapean hartu zuen. Biharamonean, zilarrezko bitxamon atera eta ostalariari eman zizkion esanez. Zaindu ezazu eta gehiago gastatzen baduzu, hurrena datorrenean ordainduko dizut. Zure ustez, hirurotan zeinek jokatu zuen laburko bezala lapurren eskuetan erobitako gizonarekin. Lege maisuak erantzun zion, hartaz errukitu zenak. Jesusek esan zion orduan, zoaz eta egin zeuk ere beste horren beste. Jauna, esana. Jesusek erakutsi digu deno senide gerala. Edozein tokitakoak gerala ere, edozein modutakoak gerala ere, senide gerala. Eta kristauok beti egiak digula, harrera hori, mentalidade hori, denak senide bezala ikustenarena. Eta horren esan genezake adierazgarri ezinbesteko bat dugu errukia, konpasioa. Hau da, besteengan pentsatzea, beste norbait sufritzen ikusita, guk ere berarekin bat egiteko edo bere minori agintzeko desioa bihotzean sentitzea. Ezinbestekoa dugu hori, bai senide bezala denak ikusteko, baita Jesusen jarraitzaile eta imitatzaile izateko ere. Jesusek hola jokatzen baizuen, edozein sufritzen ikusten zuelari berak ere konpasioa sentitzen baizuen eta lagundu egiten baizion jendeari. Horregatik erakutsi zigun guri ere kristauei hoixe dela gure erlijioan praktikarik importanteena. Errukizko ekintzak, miserikordiazko obrak burutzea. Entzun dugu, evangelioetan, Samariar onaren parabola hori, eta hortan Jesusek modu bikainean, modu ederrean adierazten dugu errealitate hori. Heriotzen bat ere, gertatzen zaigularik, modu berean jokatzen saiatu behar daukagu. Gertutasuna agertuz, batez ere, gertukoenak sufritzen duten beti gehien norbait hiltzen denarik. Eta kristau guztio baita ere, nola baita ere, parte hartzen saiatu behar daukagu. Min hori konpartituz, nola baita ere, eramangarriagoa egiten saiatzeko. Gure gertutasuna, adiskidetasuna azalduz, min hori arintzen
nola baitere inalak ere egiteko. Gaurkoan, hemen dugu Inazio eta bera despeditzen ari gera. Hementxe bere parrokian ni onera aiatu eta ezagutu dituen aurrenetako pertsona bat izan duzan Inazio. Oan dela, 21 urte aiatu nintzen honea, ostiral batez, eta Juan Bautistak ostiraleko bezetan aurkeztu nituen, esan ez da, seminarista bat da, eta hemen gurekin egongo da kurtso guzien ikasteko eta praktikatzeko, eta biharamonean, larun bat goizen, abitu nintzen, garri buelta bat egiteko, eta plazako hortara joatu nintzenean, egunon Inazio haitu nuen, eta Josefina zen. Hain zuzen ere, Inazio eta bik antxe zeuden, txurian, etxe atarian, eta ikaragarrizko harrera honan sumatu duen. Eta sekuran ez zaitaztuko, bere aurreneko konversazio, bai nire nazionalez eta Josefina eta hortxe egondu ginen, herrik dauzke gauza ederrak. Gero, Inaziokin askotu oso guztor elizkoide izan du da, noiz nahi ere Santa Cruzen egotekinean askotan tokatu izan du gera. Gaurkoan hemen, despeditzean tokatzen zaigu, eskatuz jangoiko onari, berak fedearen bidez ezagutu eta maitatu duen Jesus gure hartzailonari goiko hartaldean hartu bezala Inazio. Bertan atseden hartuz, berakatik guri ere laguntzen segi bezala.
Eska dezaiogun jaunari. Entzun aita honak bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Senideok, egin dezagun ondoin, guztiok batean egiza osoak mataria jagoikoari eskaintzerakoan. Jaiko guztiz, ona, inazio zure sarritzariaren salbatenerako eskaintzen dizugu opari hau, eta ustez eskatzen zure semea salbatzaile irotu duenak, epaile erretitzu arki bezala Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera guztien ateekin da, gu guztiok begirako hiri ez daitezen. Gehiago orainek, bere bizia eman du, gu guztiok betiko zuretzat bizi daitezen. Horregatik, haingeru taldeekin batean goresten zaitugu, pozez beterik kantatzen dugula.
hartza zuen eta jan guztiok botatik, hau ere gorputza bat da, zuentzat emango dena. Afalondoak berri galizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman ziren esanez. Hartza zuen eta edan guztiok botatik, hau ere urguraren karizma bat da, itun berri eta betiko garen horrela, zuentzat eta askorentzat tekatuak markatzeko isuriko dena, egizue hau nere horretari. Gogoa izan, jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure elizan, eramazu maitaskosora Frantzisko gure sartuarekin, Frantzisko gure hartzailearekin berriz gizon guztiekin batean. Gogoa izan, jauna biziko itxaropenak badiran gure sendeak, bereziki, nazio, Zuraten, Frantzisko ualde eta Nieves Bengoetxeak, egin aniversarioan, Manuel Marinerarenan, Cristobal Alsorena, Luis Ermiti, Margarita Telletxea, Casilda Telletxea, Paquito, Marinera Zuritu, familiko hilakoak, Olano, Perurena, familikoak, eta hilako guztiak garritzazuz bere aurpegiaren argitan, errompizak bizkidu arren. Guk guztiok betiko bizitzen ditxerezagun, Katoikoaren Ana-Maria Gorasuarekin, San Jose, bere senatorekin, apostolu santuekin eta gizarte guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zentzako, Jesu Kristo zure sendearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honekan, zuri aila jarrikoa guztiun horrein, espiritu santuarekin batean, oso eta aitza guztian da, gizalita gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta
begira zure elizaren sinismenari eta ez, gure pekatuei, eta zure gogoak bezala, eman jozu elizaren bakea, eman batasuna, errege bizi gaizura, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea bete zuekin. Eman jozue bakea eta. Jangoikoaren bidotxa, zuten zer Una hemen jangoikoaren bidotxa ona munduko bekatuak kentzen duena zoriontsua jaunaren nahi igual. Jauna,
Eskerrik asko, gaur honean egizeraten guztioi. Familiari, une samina hauetan, zuen gertutasuna agertzera. Inazio gure senideari azken agurra egitera. Eta jangoikoari bere animaren alde erregutzera. Ohitura behin bezala, datorren igandean ere izan nagusian, bereziki gogoan izango dugu Inazio gure senidea. Eta baita ere, datorren igandean, amaiketako bezetan, hildako, jubilatu elkarteko, hildako guztiak ere gogoan izango ditugu bereziki. Eta orain bukatu betik, azken erresponsoa egin izan da. Gure aita, sakrifizioaren bidez, garbiturik eta bekaturik askaturik, irits bezala, piztueraren betireko zoriona, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bere ikazaitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren bakean.